Helburuzko perpausen dantzalekuan, dantzariek zalantza gutxi izaten dute. Oso garbi daukate zertara joaten diren dantzalekura eta zertarako egiten duten dantza. Helburuzko perpausek, izenak berak adierazten duen bezala, helburu, xede edota asmoa adierazten dute. Egitura horrek zertara galderari erantzuten dio, eta aditz izena nora kasuan deklinatuz lortzen da. Nora zoaz, Mikel? Dendara. Zertara? Barazkiak erostera. Gogoratu postetxera ere joan behar duzula. Postetxera? Zertara? Lorearen paketea jasotzera. Aztu altzaizu. Egia. Ez dakit astirik izango dudan. Nonda bera? Lorea? Liburutegira joan da. Liburuak itzultzera. Arraioa. Gaur osteguna alda. Bai, osteguna. Lasai, Mikel. Zuk hartutako liburuak ere eraman ditu. Eskerrak. Hori burua zurea. Ea, zoaz erosketak egitera eta lorearen paketea jasotzera. Gogoratuko alduzu dena. Dendara barazkiak erostera eta postetxera lorearen paketea jasotzera. Nahi alduzu papertxo batean idaztea. Eta zu joan zaitez pikuak biltzera, antzarrak feratzera eta izea hartzera. Utikan! Egitura horrek zertarako galderari erantzuten dio, eta aditz izenari ko atzizkia erantziz eratzen da. Hasiko algara. Bai, hasi. Kable hau, soinua eta irudia eramateko erabiliko dugu. Soinua eta irudia eramateko? Bai, magnetoskopiotik telebistara soinua eta irudia eramateko. Ulertzen dut, bideo ikusteko. Hori da. Beste kable hau, antenaren seinalea magnetoskopiora ekartzeko erabiliko dugu. Magnetoskopiora? Zergatik ez telebistara? Ba, telebistako programa grabatu alizateko. Ulertzen dut. Orain, kable hauek entxufatuko ditugu. Bai telebista, bai magnetoskopioa argindarrez hornitzeko. Eta orain zer? Orain, seinale hoie denak ordenatu. Zatoz. Eta zer egin behar da seinaleak ordenatzeko? Sintonizatu. Esaterako. ETB bat, bat zenbakean jarriko. Horretarako, bata aukeratuko dugu. Eta ETB-ren seinalea bilatuko. Hori da. Ongi da. Orain, telebistari esango diogu seinale hori zenbaki horretan gordetzeko. Orain, telebistari esango diogu seinale hori zenbaki horretan gordetzeko. Kontuz, perpaus horrek ez dio zertarako galderari erantzuten. Zer galderari baizik? Perpaus osagarria da. Bi egiturak oso antzekoak dira, bai formaren, bai esanaiaren aldetik. Baina ezin dira bata bestearen ordez erabili, ez baitira guztiz baliokideak.
Norazkoaz, Lorea? Inesen dendara noa. Inesen dendara zertara? Idazluma bat erostera. Idazluma bat zertarako? Amodiozko gutunak idazteko? Ez, opari bat egiteko. Liburutegira noa liburu bat irakurtzera, azterketa prestatzeko. Amaren etxera noa, paga eskatzera, euritako bat erosteko. Mendira joaten naiz, airea arnastera, birika garbitzeko.